Ni Emma Watson naiz eta nire liburura gonbidatuko zaituztet. 18. mendean gaude, Ingalaterran. Osaba izeben etxe dotorean, pobreziatik urrun. Izeba largundu, berriz ezkondu, eta arientziari gabe, haurtzaroko etxe txirora itzuliko gara. Beste herri batera, alegia. Aita, gaixorik daukat. Bi ahizpa ere baditut. Pobreziatik ateratzeko bide bakarra ezkontzea dela uste dute. Dantzaldiruntz abiatu naiz Beatrizekin. Ustekabean, gaur egun, nire senarra dena topatu nuen.